Zure bitartez, badago jendea edo jende askok euskara ikasi eta maitatu egiten du, edo egiten dute hoiek, eta batzuek abestu ere. Ikasi ondoren abestu. Ea. Guztia posible dela, noiz dituzu eztarrian, itzazoaren zabela, iragaileko izan dut, gero azari bazara, lekuz kanpo daude zure, ahots gorden gordenadak, hau badak nahi eta aitzabiltza ahoa lokatu horre. Ura bere bidea, horre hon nintzen. Nire horratera nintzen eta justo, nire lankide bat desarkatu nindun eta hor, negarra hasi nintzen, oso hunkigarria izan zen, bereziki. Oso hunkigarria zergatik, Rosalenekin egiten zenuelako, momentu horretan egiten zenuelako, Izuarretxko kontzertua, jende piloren aurrean beken. Hori dena elkartu zen, hori dena. Eta azkenean, holtza batean egotea, orkesta batekin, koro batekin, egun pertsona baino gehi holtza batean, despliege oso handi bat argi ikusi zenun, diseinu horrela erraldoi bat eta dena dimentsio oso handitakoa, eta gainera lehengo aldia izan zen zuzenean Rosalenekin abesten niretzako. Estudioan grabatu genuen elkarrekin, bideoklipa egin genuen, eta inoiz gehiago ez genuen aukerarik izan, bere agenda dela eta elkarrekin abesteko, eta orduan izan zen lehengoa, a lo grande. A lo grande. Energia oso berezia. Bera ere negarrez ensaio guztietan, eta denentzako izan zen, Eta ikusten ari garen ontzat oso hunkigarria, oso benetan. Energia berezia sortu zen, zenbait faktore, zuk aipatu dituzunak hor egon zirelako. Rosalenena, berarekin, bere kompromisoak direla eta zure kompromisoak direla, zenolako harremana, ez dakit? Bueno, badaukagu, eta sare soziale izker edo WhatsApp edo hitz egiten dugu eta oso jatorra da. Oso eskuzabala da, oso kalidade humano handiko pertsona bat da, eta ezagutu duen edo zeinek esan dezake. Egitan kausa guztitarako prest dago, beti laguntzeko prest, beti oso jator. Nire kasuan, hori, eskatu nion nire komplejo guztiekin kolaborazio eskaera hori berak esan zian astean 20 kolaborazio eskaera jasotzen ditula. Eta nire aukeratu zuen, imaginatu. Niretzako kriston saria izan da, behazagutzea eta hain harreman polita sortu alizatea nahiz eta gutxitan elkartu. Baina harreman polita baldin bada hori izango da, zuk eta berak hori nabaritzen duzuelako. Bai. Bion aldetik daukagu. Bideo bat daukat. Niri bideo bat gustatzen zait, hau esatea, bideo bat daukat, eta euren arpegia izaten da. Ikusi. Querida Olatz, de mi vida y de mi corazón. Qué bien tener otra oportunidad para decirte todo lo que te quiero, las ganas que tengo de darte un abracico así bien apretado y para decir así a los cuatro vientos, pues que es una suerte que te tengamos, que es una suerte que te cruzaras en mi camino, que me pusieras a cantar en euskera, que vaya la que liaste. No puede ser más bonita esa canción, no puede ser más bonita tú y estoy muy orgullosa de ser tu amiga. Así que, sigue ofreciéndonos ese arte tan honesto que tienes dentro y aquí vas a tener siempre a tu amiga, pues escuchándote, abrazándote y sujetándote también cuando haga falta. Te mando muchos besicos. Te quiero. Qué tía, que justo orain gainera Valentziakoarekin batera, horreletenik orain normalitzegin, Valentziakoarekin batera bere herria ere oso kaltetua izan da, eta ikusi du. Orduan, hori bai ez nuela espero, berak daukanarekin orain bideo ere egitea, horregatik esan deten guztia, pertsona zora. Guk eskatu diogunean, esan du, berehala. Egingo dut berehala. Olatzen zat baldin bada, ta! Jo. Asko maite zaitu, Pues que maitasun asko dakalako.